Korrikak baina grazi gutxiago, izugarrizko segurtasunen neurriak eta dirutza handi bat aurrekontu hartuta, ekin dio bere bideari, Zuziak Olinpiaden lehen urratsak Euskal hirigunetan barrena, baina tira, Olinpiadetan sartzeko ez dakigu berrikuntza izango ote den, baina kamioilari batek marka hausi du. Giza laguntza, Palestinara, Gazara, eramatea lortu du. Izan ere, Israelgo gobernu buruaren atxilotze aginduaren arrazoietako bat gaur jakin ahal izan dugunez, gosetea erabiltzea ere bada, ez bakarrik bonbapean hiltzea populazio oso bat, baizik eta bizirik ateratakoak ere gozez hiltzeko asmoa izatea. Halaxe daude kontuak, Gazako zerrendan egoerak bere horretan segitzen du, baina mundu mailan protestek aurrera. Following international crimes committed on the territory of the State of Palestine from at least the 8th of October 2022. Joan den urriaren 7an ekin zion Israelgo armadak Gazako operazioari erraz esaten da, eta hilabete eta aste guztiotan gerra krimenak egiten aritzea egotzita atxilotzeko agindua eskatu du, eta Israelgo lehen ministro Benjamin Netanyahuen aurkako atxilotze agindua gainera zehatz-mehatz eta gaur publikoki eskatu du Karim Khan nazioarteko zigor auzitegiko fiskal buruak. Gogoratuko dugu, gorte honek nazioarteko gizateriaren aurkako krimenak legislatzen dituela, eta kasualitatea dela, Israelgo gobernuak ez duela parte hartzen. Ez dio zilegitasunik ematen, kasualitatea izango ote da, Netanyahuren burua eskatuko duen fiskala bertako gorteko fiskala izatea. Ez da aztekoa, Hego Afrikak abiatutako bide juridikoak oraindik ere emaitzak eman beharko dituela. Gauza da, ez ote den beranduegi izango Gazako populazioarentzako, honezkero milaka direlako hildakoak. Edonola ere, lerroburu bereziekin ekin diogu aste honi, Netanyahuren atxilotze aginduaren egun berean lerroburu baita. Baita ere, Irango presidentearen heriotza, baita kantzilerrarena ere. Ez dugu ukatuko, nahiko giro nahasia dela, geopolitika hankazgora dagoela eta kezkarako iturririk ez dela falta. باید به این سبک به این شکل تو منطقه سقوط کرده.
historiaren alde on horretan kokatzen aldeko leloa, Afrikako kopako finaleko irudiak ez ziren horiek eta futbola zaritzekotan badakizue, Maider Galardi aditu dugula, derregortzen dugulako, alakoetan aktualitatea, futbola, politika, kokteleran sartzen dugu. Maider, oraingo honetan Afrikako kopa, kasu honetan ere, nahiko ezagun egiten ari dira estadioetan, alako irudiak eta zorionez behintzat, ez da Mileiren aldekoa, baizik eta Palestinan gertatzen ari dena salatzeko. Oraindik ere esperantza txikiren bat geratuko zaigu futbolarekin edo gizonezkoen futbolarekin, ez da? Nik beti esate dizutekine, futbola naiz eta askotan banalizatzen dugun, ezakit dispositibo interesantea dela ere gaurkotasun politikoa segitzeko. Eta kasu honetan, Afrikako Kopa edo Championsa izango zanaren finalean, Tunetzeko talde bat eta Egiptoko talde bat elkarren aurka lehiatzen ari ziren, baina protagonista izan da banderola edo oial erraldoi hori, Palestinari aldeko adierazpena egiten, eta bestalde Gustavo Petro hori izan da besteak beste Kolombian notizia eta Latinoamerikan notizia, zuk lehen aipatzen zenun historiaren alde honean kokatzeko zera hori ez, eta kasu honetan Petro historiaren alde honean edo kokatu dute bi talde afrikarrek, eta horrek ere gogorarazten digu ze importantea den beste han inguruan ez, ekialde hurbileko inguruan dauden herrialdea bakarrik ez, baizik eta mundu guztiko gobernariak kokat Israel egiten ari da genozidarean, eta tartean Gustavo Petro eta Kolombia izan dira argi eta garbi Israelekin harreman diplomatikoak hautako bat edo behintzat argiki hori adierazi duenetako bat. Beraz, futbola da, baina futbolaren bidez aztertu ditzakegu gainontzeko kontu politiko hori guztia. Palestinako emakume jokalariak ere irudiotan ikus ditzakegu, kasu honetan gonbidatu gisa Irlanda aldean izan direnak, nolabaiteko gola ere sartu diotela Israelgo gobernuari, hori irudikatu dute lerroburu zenbaitzuk, ez dakit gola sartu dioten, baina biharamunean edo behintzat gutxira gaur lerroburu duguna. Israelgo gobernuko buruaren atxilotzea agindua eskatu duela fiskalak nazioarteko giza eskubideen auzitegiak badirudi zerbait gehiago badakarrela Hego Afrikak abiatutako bide horri tiraka. Lehen impresio bat, Maider, nola ikusten duzu? Atxilotzea agindu hori egikaritzeko urratsak emango dira, hortik aurrera atxilotzera bada beste tarte bat, baina auzibide bat ofizialki aurrekaririk gabekoa zentzu honetan. Ameriketako estatu batuei edota Israelei dagokienean behintzat, ezta? Aipatu ditugu tradizio arabea eduki dezaketen herrialdeak ez, Egipto eta Tunez, aipatu dugu Kolombia, aipatu dezuzuk Hego Afrika, eta partida hori, futbol partida hori, Palestinako emakumeen partida hori Irlandan izaten ari da, eta Irlanda bada beste herrialdetako bat, apurka egin duna Palestinaren aldeko lerratzea. Eta zentzu horretan ikusi ze garrantzitsua den ere, kasu honetan are gehiago mendebaldeko herrialdeek ere presioa egitea, zerretan nazio batuen erakundeetatik presio egin izana, eta azkenean Netanyahu atxilotzeko agindua eman izana nazioarteko zigorre auzitegiko fiskalburuak. Da eskaera bat, gero hori epaitegiak ratifikatu behar du, eta epaitegietan hainbat epailek aldeko botoa edo eman beharko lukete, ez? Eta gainera, ez da bakarrik Netanyahuren atxiloketa, baizik eta Karim Khan defentsa ministroa, eta baita Hamaseko buruzagi batzuk. Gaia potoloagoa dela, baina egia da Netanyahu hor lehen lerroburuan jartzea eta genozidioaren arduradun nagusietako bat bezala seinalatzeak ona litzateke ez bakarrik keinu simbolikoa izatea, baizik eta izatea benetan materializatuko den pausu bat, ez da urratxo bat ikusiko dugu datozen egunetan, zenbaterainoko presioa daukaten ere Israelen aldekoak makinaria eteteko, baina ikusten da pixkanaka berandu bada ere, edo batzuentzat eta batez ere palestinarrentzat berandu baldin bada ere, jasan ezina dela Palestinako egoera, eta horren aurrean jada bai materialdek ezin dutela ez ikusiaren egin.
bide honetan, akaso baten batek esango luke, ausarta izan da analisia egiterakoan, akaso Gazako auzia lehertzeak izugarrizko giza hondamendia ekarri duela, baina akaso azken 75 urteetan pairatu duten krudelkeria eta apartheid hori atzera bueltarik gabeko egoera eta esterminiora heldu aurretik gutxienik nazioarteko auzitegira eraman eta akaso esperantza bat ekarri palestinarrentzako eta estatu palestinar horren egikaritze baterako. Bide horretan, kazetariek betetzen duten misioa, benetan arriskutsua eta inoiz baina beharrezkoagoa bilakatu da Maider. Eta irakurri dizugu notan gainera, berriako zutabean, aipamen berezia egin diezula zuk zehazki, kazetarien izena-bizenak, utzitako arrastoa, egindako ekarpena eta dolumina noski. Inoiz izandako kazetari sarraski handienaren lekuko ere bagara, behintzat historia gertukoan, ezta? Pentsa urritik, eta ez dakiguna da, zuk aipatutako azken 70 urte hauetan zenbat kazetari hilko zituzten Palestina, baina badago zerrenda urritik aurrera eta 100 gora dira, ez? 120 eta gora doa. Eta horrek erakusten du, demostratzen du, ze importantea dan informazioa manejatzea bertatik kontatu ahal izatea, eta hor gaur irakurtzen nion kazetari palestinar bati halako kritika bat egiten zuela sare sozialetan, mendebaldeko kazetariak nola ez ziren ausartu, ez? Gazako franja pasatzera eta bertatik bertara kontatzera, eta horregatik beraiek ere beraien gorputzekin arriskatu behar izan dute mundu guztiari kontatzeko benetan zenari dan. Ze beste aldean daukagu aparato erraldoi bat dela Israel eta Israelaria guztia, eta nola zuritzen duen ere ez, pinkwashing-arekin saiatu dira giza eskubideak errespetatzearen historiarekin, saiatu dira relatoa konbatitzen, eta ikusten da bertako kazetariek egindako lana ze garrantzitsua izan den guregana heltzeko egia ez, eta edo eskutatu nahi duten egia hainbeste, ze Al Jazeera kate haundia ez, edo erreferentetzat dugun katea kapatu egin duela orain bi aste Israelek, beraz argita garbi badago medioen kontrako gerra bat esplizitua dena. Edabideak, kazetariak, sare sozialak, egia da, zenbaitzuk eta batez ere supremazista izatea egozten dietenek, Netanyahu eta oro har sionismoak dakarren bide horretan, antisemitatzat jo izan dira, baita judutarrak ere, palestinaren eskubideak errespetatzeko eta aldarrikatze hutsagatik, supremazia zuriaren aipatzen duen, eskuina, fundamentalismoa geurera ekarrita, eta jauzi kuantiko xamarra egingo du, baina Txibite Anderearen Twitter kontuaren aipamena egiteran ator, Milei bera ere albiste izan dugu Euskal Herrian bereziki, Madrilen izan delako, baina tira, gatozen etxera. Txibitek erabaki du, Ixa plataforman, giltzarapora jartzea eta halako filtro bat egitea, ezta? Osasun filtro bat, troll, eraso eta tira, misoginia zein eskuin muturraren ariketa horietatik nolabait babesteko, ez delako kontu personal bat, baizik eta erkidegoko, herrialdeko buruzagin nagusiaren Ixa kontua, ezta? Bada kontu publiko bat esan dezagun, eta edozeinen erasora merke-merke akaso ageri egian dagoena, ezta? Reivindicaciones que están trasladando los agricultores acompañadas de un insulto como puta a la presidenta del gobierno no tienen cabida en la esfera pública. Lo digo como mujer, pero también lo digo por el respeto que le tengo al cargo que ostento como presidenta del gobierno. Eta beste lagin txiki bat, duela ez asko, legebiltzarren bertan ere sartzeko saiakera egin zuten talde hori, nekazari talde bat, presidenteari berari irainka aritu zitzaiona, baina azken batean gauza berera bueltan gatoz, Txibite lehendakariak babestean erabaki duela, ezta, Maider?
Bai, eta batzutan pentsatzen dugu sareetan gertatzen diren eraso horiek, hor geratzen diala mundu virtualean eta ez daukatela egiazkotasunik edo ez diala benetako mehatxuak, baina ikusi ditugu zuek playatu dituzuen bideoetan, nola Maria Txibiteri sareetan jartzen dizkioten eraso berak aurpegira esaten dizkioten eta aipatu dezune parlamentuko sartze saiakera horretaz gain, ikasle batzuk joan zian parlamentura eta ere idatzi zuten agur kuaderno horietan edo beste irain batzuk bota zizkioten Txibiteri eta nik uste berak oso ondo azaltzen duela, ez dela bakarrik emakume bezala, baizik eta berak duen karguari erekiko errespetuz, hori salatzea eskatzen duela eta gauza bera egin du sare sozialekin, iste erabaki duela, ez duelako nahi bere kontu hori izatea gorrotoa edatu ahal izateko plataforma bat, eta nik horra azpimarratuko nuke, jada Eusko Legebiltzarreko hauteskundeetan hainbat artean Zuriñe Rodríguezekin esaten ari ginena, ez? Badela emakume izateagatik jasaten duten indarkeria bat, baina eske gainera dela emakume politikariak direlako, ez? Orduan hori kontuan hartu behar dugula diala eraso matxistak, baina oinarri politikoa duten edo indarkeria politikorako baliatutako eraso matxista horiek eta hala aztertu behar direla eta hala egin behar zaiela aurre. Deigarria da kasu honetan ere, UPNek esate baterako ez duela halako freno bat jarri eta gaina kritikak, ezta? Halako erabaki bat hartzeagatik eta esango dugu estatuari dagokionean antzerako egoran daudela Sánchez presidentea eta haren bikotekidea Alderdi Popularrak ere ez diola frenorik jartzen eta eskuin muturrari nolabaiteko bidea zabalik uzten ari zaiola etekin politikoa ateratzeko aukera ikusten duelako, esan dezagun, eskuin bigunago horren eskutik. Tira, bukatzaldera, futbolarekin hasi, futbolarekin bukatu Maider, zer gertatu ote zaio? Realari, Zaragozan jakin, bagenekien aurkari zaila zutela, Katalunian honezkero, arrobia ere dezentekoa badutelako, bestelako diru inbertsioak ere pentsatzen dugu, eta bestelako tradizio bat, hori ere urten poderioz lantzen dijoalako. Gipuzkoarrak adoretsu joan dira, izugarrizko lorpena izan da, finalera heltzea, baina tira, ez da izan ez, nahi bezan duina, akaso. Nahiko triste, atera dira jokalaria, baina tira, ez dakit, nola ikusi duzu, nola bizi izan duzu kontua. Normala triste ateratzea eta berriak titulatzen zunez jipoia jaso zuela Realak eta hala izan da. Hala ere, nire ustez kontuan hartzeko ikuspegi futbolistiko batetik. Balentria egin duela iristeko zehara, finalera, eta gero igual gogoeta bat ere egin beharko dala, zein dan gaur egun emakumeen ligak sustatzen duen funtzionamendua eta ea klubak prest dauden, Bartzelona ez diren beste klubak prest dauden bestelako inbertsio batzuk egiteko, jada Bartzelona egiten ari zena hainbat urte atzera eta horrek emaitza batzuk ematen ditu, ez? Teknikoki hobeak izatea, gorpuzkeran ere ezagite inplakableagoak izatea eta azken finean baliabide gehiago edukitzea eta horretarako prestatuta egotea, ze hor ikusten da Bartzelonak ja beste liga batean jokatzen duela, Bartzelonak ja Europako Championsean jokatzen duela eta ez hainbeste Espainiako ligan eta Espainiako taldeekin. Laxe, honekin adio esango dizugu, baina tira, ziur, honek guztiak ere, aurrera begira ere, beste urrats bat emateko aukera eman duela, eta era batera edo bestera zoriontzekoa Gipuzkoako emakumezkoek Realeko jokalariek lortutakoa, tira, finala ere, jokatzea bera ere, erronka handia izan delako Maider Galardi. Mila esker beste bain ere, geuren izateagatik, astelenari bestera batera heltzen laguntzagatik. Zuei, datorren astera arte. Eta Zaragozako kronikari heltzen hasita, izue Armailetako irudiak dira hauek, badakizue bestela zensuratu egiten gaituztela, ordainpeko irudi garesti horiek tira geurera iristen ez direlako, Armailako irudi hauek baina benetazkoak dira, akaso? Beste telebistakate batzutan
argi eta garbi ikusi gabe geratu zirenak beste behin ere, tira, Kopa Espainiako monarkiaren eskutik zetorren, eta oraingo honetan ere, Euskaldunak eta Katalanak zein baino zein, hasiera, etzen ez atzean geratzekoa izan. Edonola ere, baten batek halaxe esan du, eta berrian ere hala irakurri dugu, baita beste hainbat argitalpenetan, naizen esate baterako, Zuri-gorriek Zaragozan kalean behintzat garaipena eskuratu zuten, zalantzarik ez. Kaixo, Kaixo, nundi zatozte? Lasartetik. Eta nola etorri zarete, ona? Atzo iritsi ginen kotxean, eta bengelitu geha asteburu pasa. Eguerdion. Nondik zatozte? Lasartetik. Hernani eta Donosti. Eta inguru. Bai. Noski, ez dintzen galdu olako evento importante bat. Bartzelona arerio oso zaila da, baina bueno, ez errez da ez dinezkoa, partidu bakarran, 80 minutu dira, eta bueno, ikusiko da, ez? Ba, ikustezu, harrituta gaude kriston ambientea dago, egualdiak kriston alantzen du, kule pila bat ikusten egia, baina realzale, baina ikeragarri. Zaila da, oso zaila da. Bueno, badakit, entrenadorak badula plan bat, eta hori da importantea, plan bat izatea. Gero, ia nola teatzen dan. Noizarte luzatuko itzateke gaban Goizero ez bagenu zure Memoria historikoa zari garenean Nafarroan bakarrik asteburu honetako ekitaldi sorta izan badugu, ezkaban egin da bat besteak beste, baina memoria historikoa ez da hain atzera joan behar izatekoa, eta duela gutxi gertatutako hori ere, ahazturan ez erortzeko Altsasuko auziari lotuta ere memoria gauzatu eta argitara eman dute, nahi duenak konsulta dezan eta iturri fidagarria izan dezagun, Altsasuko gazteekin gertatutakoari buruz, behar bezalako kontakizuna eta errelatua jaso ahal izateko orain, eta baita aurrerago ere. Si desfacen de ser tots junts, un poble mai vençut. Me tornaria a cantar cançons de llibertat. Lekuak ernaldu du, aritzen herri. Kontatzen ez dena ahaztu egiten da, eta ahazten dena ez da existitu. Gainera, desitzuratze interesatuari, gezurrari, errealitatearen manipulazioari atea irekitzen die. Zerzean zuminaria begia, zurari egia. Horrera altsasu. Biloba maiteak heldu zaizue ordua. Gu jada ez gaude, baina hemen duzue gure ondarea. Adarraren soinuan txalapartaren kolpe bakoitzean, hitz bakoitzean, lanabesetan, jantzkeran, soinu bakoitzean,
irrintzi bakoitzean egongo da gure zati bat. Ederrak irudi horiek aire bidez ikusterakoan, geure inguru ere beste erabatera ikusi eta barneratzen dugulako, eta datorren asteburu honetan akaso horretan urrats bat gehiago emango dute eta failan. Agerraldiak eta altafailak sustatuta, izango delako hitzordu berezi bat, besteak beste Nafarroak eskuartean duen suspertze garai hauekin lotuta. Euskalduna den Nafarroa hori ikusgarri egin, ahaldundu, eta gainerako bailara eta herriei ere bidea zabaltzen lagundu noski baietz. Esan da bezala, datorren asteburu honetan hitzordua, eta hasierako bideo ikusgarri honetan, sare sozialetan zer esan eman duena, eta ikustaldi dezente dituena honezkero, ikusiko duzu erritmoak bizitzeko baduela bidea, eta roten talde eta pailarrak nola ezin utzik egin, eta horrekin utziko zaituztegu, badakizu edo nola ere sare sozialetan sartu, sakatu, agerraldiaren YouTube kanalean sartu, eta hau eta beste hainbat kontu interesgarri aurkituko dituzue, Nafarroa bizi berritzen ari delako, eta tira, gure pozarren, gaur honekin agur esango dizugu, baina badakizue, iluntzero, hemen, utzik egin gabe, kolpez kolpe antenatik at. Eskerrik asko, bihar asteartea, hemen izango baituzue, eta mila esker, beste, behin ere. Erdialdean ez da beti erreza izan. Baina horregatik, harrotzen hau nire hitzak zure hauan entzutea. Xuxurlatu genituen hitzak eta denbora luzean isildu genitunak ere. Gaur, lau haizetara oihukatu dezakezue. Harro sentitu gure lurraz. Harro erdialdeaz. Hemen duzue lekukoa. Zaindu, babestu eta ez ahaztu. Heldu zaizue ordua. Gure seme alaren irribarrea izango da mendekua. Heldu zaigu